apurua eta ahozkotik alik eta gertuen egon nahi izan dudala. Iruditzen zait poemetan, eta nik ere asko egin izan dut, erabiltzen direla hitz asko normalen ez ditugunak erabiltzen, ez? Edo jotzen dugula gauza oso handiak esan nahi izatera, eta horretarako oso hitz ponpoxoak bilatzera nik ere egin izan dut, baina egia da azken urteetan apur bat barrokismo horrek edo urduri edo jartzen ninduela, eta orduan egin dut saiakera oso handi bat, nik erabiltzen ez ditudan hitzak, edo nik normal gutxi gora bera, edo formal ere izan daiteke, baina erabiltzen ez ditudan hitzak ezabatzeko alegin bat egin dut adibidez horrekin lotuta, nire ahozkoa edo nire euskalkia agertzeko alegin bat ere egin dut, eta zentzurretan elkarrizketak edo jendearen esanak behintzat agertzeko alegina egin dut. Iruditzen zaidarako poesian egoal ez dela inbeste egiten hori, ez? Askotan jotzen dugula oso kanpo begirada figura horretara, eta liburu honetan ere badago argi eta nabarmen hori, baina iruditzen zitzaidan emozio tonalidade batera iristeko, edo emozio geruza batzutara iristeko beharrezkoa zela zerbait arinagoa, zerbait zuzenagoa izango zena gehitzea, uste dudalako beste leku batetik sartzen zegula ere irakurleoi gorputzera, eta bai oso modu kontzientean izan da hori.